Hasiera baten gure doinutegik eta oteizak zerikusi gehiagik ez balin baduke ere, ez dut Amairuri eskenitako 27. nue, oteizarekin hasi genuen. Eta ez dut Amairuri eskenitako bloke hau ere oteizarekin bukatu nahiko nuke. Baina bai, gaurko saioa bukatzeako lotuko dugu, oteiza Oskarbiren kantu batekin. Horrela, Jorge Oteizak ez dok Amairu eta gure kultura abangoardian zenbaterainoko eragina izan duen reflejatuta utzi nahi izan dut. Aurreko saioan esan izun bezala, bi txango egitea proposatzen dizut gaurkon. Eta biak nire jaioterriarekin zerikusia izango dute gaina, Ataunekin. Eta zehatzago esan da, Ataungo San Gregorio auzoarekin. Nahiko zaharkituta daun panel hau askok ezagutuko duzue, Lizarrosti gainen nao, eta Naparrotik etorri ezkeo hau da Ataungo sarreran ikusiko deun lehen gauza. Bain behiz, Ataungo San Gregorio auzoa iritsi naiz eta hau izango da gaur gure lehendabiziko geltokie. Hemen daude ne txikitako jolaslekuk hor frontoia adibidez. Naiz eta gure garaian irikia zan, baina pentsatuko dezun bezala ez naiz zuri ne txikitako jolaslekuk eakustea etorri. Jorge Oteizak 2001ko Santo Tomas egunean Josemiel Berandiarenen omenez oparitutako zentauroa San Gregorioko Inaxio Ayerbe plazan daolako etorren naiz bertara. Zuri 2 metroko brontzezko eskultura hau erakutsi nahi nizulako bertaratu naiz. Bertan Jorge Oteizak gizaki euskaldunaren animan bi aldeek azaldu nahi izan zituen eskultura honekin. Estetika eta erlijiotasuna. Gerritik beherako erdia lau hankako animalia ikusten dezun bezala. Lurra zapaldu eta zer egin galdetzen duen bitarten, beste erdik, gizaki erdik, zerura begiratzen do bere ezinegonaren erantzun religioso baten bila bezala edo. Lur gainean ibiltzen dan animaliaren zatiak praktikotasuna reflejatzen do. Gure egunerokoa, ibili, jan, lana egin, azken finen bizi. Beste erdik berriz, gizaki erdik, gure sortzeari eta gure geroari, eriotz ondorengo geroari, erantzunen bat bilatu nahian agobiauta bere existentzia esplikatu ezinik. Bigarren bisitatxo hau Alzuzara da. Alzuza Iruña ondo daun herri txiki bat, eta bertan dago Oteizaren Fundazio Museoa, han ikusten dugun hori. Bueno, hautza gerturatuko gea. Bueno, iritsi naiz museora, eta esan behar dizut, kokapena ez dala edozein modukoa ere, Gaurko saioa asterakoan esan dizut, Ataungo San Gregoriokin lotuta izango ditun bi txango egingo genituela, lehenengoa ikusi duzu, San Gregoria jungea, eta Jorge Oteizan zentauroa ikusi dugu. Eta bigarren hontan Alzuzara etorria. Bertan dagoelako Jorge Oteizan Museo Fundazioa. Eta bertan Museo Fundazioko lehendakariarekin dago. Jaione Apalategi Begiristain, nahi Juanito Dorronsorok esan zin bezala, bigarren abizena ere garrantzitsu izaten da, Jaione Apalategi Begiristain. Eta Jaione ere San Gregoriokoa da, Ataun San Gregoriokoa da, eta horregatik esaten izun bi txangoak Ataungo San Gregoriokin lotura izango dela. Kaixo, Jaione, zer moduz? Egunon, plazer handi bat, beste ataundar batekin, eta gaina beste San Gregoriotar batekin. Plazerra niretzako ikaragarri, zure harrera eta prestutasunagatik, eskertzen dizut pila bat hori. Ezinbestekoa, beste hemen ez genduke ezer egitekorik. Bueno, Jaione, guk ez dugu
artea eta eskultura eta lantzen, kultura mundua saiatzen naiz, baina betidanik egin izan dut, gure doinutegia landu, ez. Eta Alzuzara etorri naiz gehien bat, Jorge Oteitzarekin lotu nahi nuen kanta batekin, ez. Ez dok Amairuri buruz hasi ginen saio batzuk egiten, eta han landu genduen, ez dok Amairuren hasieran ze influentzia izan zuen, ze eragina izan zuen Jorge Oteitzak. Eta ez dok Amairun bloke hau bukatzeko, baita berakin bukatzea nahi nuen. Eta horregatik, zurekin elkartu eta pixka bat bisita bat egin. Josidade bezala galdetuko nizuke Jorge Oteitza, Gipuzkoarra izanik, bera Oriotarra zen, baina jende askorentzako, ez da, kontzeptu naparra izango baliz bezala, edo nola izan zen hori? Nik uste hortan ere, esan dezagun Oteitzak asmatu egintzuela bidea. Besteak beste, berak esaten zuen euskaldun bat edo Euskal Herriko herri guztietakoa izan behar zela edo inongo etzela. Orduan, bere pentsamendua eta bere ekarpen guztiaren arrastoak ikertuko bagenituzke, ez da inondik inorako harrigarria, nun eta kasu honetan Altzuzan eta Nafarroan geratu izana bere fundazio museoa eta euskaldun batentzat are gutxiago. Zu eta ni ataundarra gera, baina ez gera ataunen bizi. Eta ehundaka eta milaka euskaldun bezala. Baina gainera, Oteitzak honekin sakonki utzi zuen baita ere izugarrizko balio handiko erabaki bat. Ez da kasualitatea, ez da asarrearen ondorio, ez da oain ondo etortzen zat eta hau egingo dut. Hori dana ikusten baldin baditugu bere lanak, ja dagoeneko 60 aurrea berak bazuen, eta 60 hamarkadan bertan, berak egin zituenean oso ezagunak izan ziren, saiakera haiek, artista taldeak egitearenak, eta egin zituen Euskal Herri osotik proiektatu zituen. Orduan, gero hemen gertatu izana, izan da Oteitzaren asmakizun bat besterik ez. Eta Oriotarra zela, noski baina, eta Oriokin eukizuen bere min eta maitasun guztiak hor daudela, noski baietz. Eta gainera bere Orioko oroitzapenetatik esaten du berari eman ziotela gidoia bere bizitza osoan egiteko bilatu zituen aitzaki guzti horien parada, baita ere. Oteiza Euskal Herriko herri guztietakoa da, dudari gabe. Hau Jaione esan dezakegu, orain museo dana, bere etxe bizitza izan zala, ez da, bera hemen bizi izan zan, eta bere tailerra, eta... Bera, jaio zan, dakigun bezala, 1908an. Eta 13 urte bete arte bizi izan duzen Orion asko, ama Oriotarra zelako, aita jatorriz Azkoitiarra zen, baina Donostian bizi ziren famili bezala. Baina ikaragarrizko harremana zuen Oriorekin. 13 urtekin eraman zuten bera Lekarotz. Lekarozera, ikastea. Eta hor bien bitartean, famili guztietan bezala, gora bera asko gertatu ziren, aitak Ameriketatik bueltata dana egin zuen, eta handik berak 18-19 urte zituen Madrila joan ziren, eta bera 5 nahien arteko senide zaharrena zen, eta Madrilen jakina da, hasi zela ikasketak egiten medikuntzakoak hain zuzen ere, utzi zituenak 3. urtean, han ez zuen sekula utzi Donostiarekiko bereziki, hasi zelako bere arte lehiaketatan eta parte hartzen, berehala lagun asko zituen, lagun berriak egiten, nunai, eta harrapatu zuen
Espainiako Gerra Zibila etortzear zegoen hortan, erabaki handi bat hartzen eta 35ean bere margolari lagun Balentziagarekin batera, lekuona hemen utzita, 3 lagun handiak egin ziren eta Argentinara. Itxastoz beste aldea. Han 14 bat urte egin zuen, han ezagutu zuen bere emaztea, Itziar, Karreño etxe handia, eta etorri zirenean handi 58 edo. Ja bigarren mundu gerra bukatuta. Hori da. Eta etorri zirenean hasieran Madrida joan ziren, Madrilen egon ziren bizitzen urte batzuk, behin ere utzi gabe esaten dugun bezala, bere Euskal Herriarekiko sustraiak eta gainera bere pentsamenduak eta bere artearen bilakaerak eta garapenak ezinbestean izan behar zuen ala, baina egoten zan lekuetan egonda ere beti bazituen jende goi mailako jende auslaria, erronka handikoa eta beraiek ulertu egiten zuten, harremandu egiten ziren, besteak beste ezin da utzi aipatzeari, Oteizak 57an Madrilen bizi izan zen aurreko 2 urteetan eduki zuen Juan Uarte mezenasen diru laguntzari esker, egoitza musutruk eman zionari esker, izan zuela egin zuen proeza eta mundu mailako eskultura saria irabazi zuen. Baina hori eta ondoren berak segituan erabakitzen du etortzea betirako bizitzea, ez da? Hego Euskal Herrira eta ezaguna da Irunen bizi izan duzala 74 urte arte eta gero handik Altzuzara, motx esan deza. Eta Altzuzantan bataz beste hil arte guztian, noski, 2003 arte, hemen ibili zen, noski, bere emaztea Itziar Karreño etxe handia hiltzen 81an, hain zuzen ere, abenduaren 31 batean, gure Jose Miel Barandiaranen urtebetetze egunean antxe hiltzan eta handik hilabete eta erdira, Oteizak, 82an dagoeneko notoria aurreko akta adierazpen batean ja uzten du, sinatzen du, esan ez, bere ondare guztia, hemen bilduta dauken ondare guztia, obra guztia, eta bere obra da, obra eskultorikoa, baita ere marrazkiak baditu, baino badu hitza idatziak, ikaragarrizko artxibategi bat, eta hori dana geldituko zela, hemen, baldin eta Nafar gobernuak horren musutruk egingo balu egoitza berri bat, gaur ezagutzen dugu museo hau, eta hori gaine egitea nahi zuela bere laguna zen Francisco Javier Sáenz de Oizak. Berarekin arantzazun arkitekto horrek. Eta gero orduan 6 pertsonako patronatu bat sortu zuen, ja orduan ziren 2 Nafar gobernukoak, 2 artista eta 2 hezkuntza munduakin zerikusia zuena, nun bideratu zuen Nafarroako ikastolen elkartetik hezkuntzalariak izan behar zirenak. Eta horrek irauntzuen gora bera, 85 arte, zeren 16an, ja gaur indarrean dauden bere eskriturak eta bere estatutoak behin betirako sinatu zituen. Eta geroztik gaude patronatuan nun fundazioaren izenean ardura batzu ditugun, eta gero museo berria bera hiltzen urtean bertan irekitzena, 2003an bera hil handik hilabete batea, hemen lan egiten dute 6 pertsonak. Eta hori da hemen batek asko etortzen dira, baina edozeinek bizitari utzetik ikerlari peto-petoak daude, eta hemen danetarako dago gozamena eta danetarako dago konektatzeko bide bat Oteizarekin.
Eta gure zeregina izango da, benetan, lotura horiek eskura jartzera. Eta orain oso harro eta uste dugu bukatzear gauden proiektu batekin gabiltz, hain zuzen ere, urte hontan, urrian, bere urtebetetzea zen egunean, urriaren 21ean, jendarteratu, gizarteratu nahi dugun proiektua, danok Oteiz. Lagunen elkarte bat izatea nahi dugu. Eta lagun horiek izango dira, bere laguntasun sentipen horretatik, goi mailako lagunetaraino. Alde batetik, edozein fundazio eta museoetan, baitere diru bide bat, eta autonomia eta independentzia bat emango duen bide bat aurkitzeko, baino horren trukean Oteiza besarkatzeko, Oteizarekin bat egiteko, eta denon artean gaur eguneratzen jarraitzeko bere obra eta pentsamentuak eman dezakena. Eta utziko ez duena ematen, mendeak mende. Ikusten duzun bezala, Jaionekin hemen luzatu daikegu, pilo bat ez, baina nik nahi nuke pixka bat nire terrenora eraman, eta hori fazeta guzti horiek esan dituzu, literatura ere sartu duzu, eta idatzi zuen 54ean, gaizki ez banabil, Androkanto Izigo. Eta hor uste dut, 14 olerki ziela, bakoitza apostolu batei eskenia bezala, ez da. Bai, 14ean etortzen da Arantzazuko lanen eta bere friso horren debekua, eta horrekin sekulako poemak idazten ditu. Eta poema horiek beste askotan bezala, eta gero bati bat bukatu zenean 79ean bere obra, hor bien bitartean zuzenean ulertu zutenek bazekien horren balioa eta horren altxorra zeintzen, baina altxor hori hasi Arantzazu bertako agintari eta lanaren arduradun eta lan horren balioa zekitenetatik gehi gizartetik jarraitzen zuten kultura munduko jendeen eskutik bazekiten horren ikaragarrizko balioa zeintzen. Eta izugarrizko asmakizuna izan zen poema horiek Oskarbiren bitartez, kantu bat behintzat eskenizu. Eta Luis Romeroren musika harrigarriaren bitartez, gaur egunera ekarri izana. Eta hor daude, eta seguruenik, ez dira behar adina entzuten, ze egia da musika, esango nuke hau gola, pixka bat gidoizkanpo. Esango nuke musikan egin den alegin harrigarria, euskal musikarekin egin dena, nun iritsi dela gaur egungo munduan zehar dabilen edozein azken punta-puntako joera berritzaileenetaraino, daukagulako musikan dena, egia da zergatik kultura eta musika noski bai eze, musika eta ari gera gainera sorkuntza musikalaz, euskal musika berpizkundea hitz egiten, eta nola ez, bera, bero-beroan, aritu zen. Ze bere eskaintza betik zer izan da. Oxigeno moduan, kulturak egin dezaken ekarpen horren aldeko apostua. Eta orduan, musika ezinbestean, musika da hizkuntza bat eta erabilpen bat hobetu egiten gaituena. Bizitzeko hauspo bat ematen diguna bakoitzari ematen dion emozio ikututik eman da, baino benetan zentzu bat askotan bilatzeko moduko zerbait. Eta euskal musika zegoen, ez dakit esan daiteken lurperatuta, erraustuta, edo desagertuta. Euskal musika, euskal kultura bere osotasune, baina euskal musika ere. Eta bere kultura,
horixe, osotasunean kulturak behartzuen, aurkikuntza arkeologiko horrek, nola ez, eraman zuen baita ere, musika arloan, baina baita ere musikak, artistak, pentsalariak, ekarri eta bildu ziteken proiektu horietan parte hartzea. Eta nahi eta nahi ez agertzen zaigu baita ere musikan adituak zirenek eta gero gainer zirenekin eta gero ikusi ditugun bezala sekulako ekarpenak utzi dizkigutenekin, besteak beste, biltzea, lan egitea eta bereak eta bi ematen egotea, hor dakigun bezala, Estok Amairu eta gero Oskarbek dakigun bezala agertzen dire oso lehen lerroan, baina gero hor banan-bana hor egon diren, bat Estok Amairuren barnean, bai artista, idazle eta kantariak ikusi besterik ez dago, zer ekartzeko gauza izan diren. Baina horretaz aparte, Oteiza zeuen baitere musika, hain zuzen ere, zalako gizakiak, bai gizon emakumeek, pertsonak, nahi eta nahi ez, gure elikatzeko elikagaiak behar ditugun bezala, elikagai emozional ezinbestekoa. Eta orduan, herri bezala, euskal talde bezala, gureak zeuden antxe, ez dakigu nun. Eta orduan hori biltzearren, bereak eman zion hor, bai bide berri hauen bitartez, zein persona bakarreko musikari ospetsu eta handien bitartez aipatzen zenuen eta Luis Romero, nola ez, baina danak, berak jarraitzen zituen danak, Eskudero, Usandizaga, danak, eta poeta guztiak, ze berak, eskultura uzten duenean uzten du esanez, hizkera artistiko honek eman dit eman beharreko guztia. Eta orain ja, banoa beste bide batzu jorratzera. Eta beste bide batzu bai izan ziren filosofia, historia, arkeologia, arkitektura, pedagogia, literatura, hizkuntza, laritza. Eta hortxe ditu gutxienez jakin gabe iritzirik ez izateko. Hor daude ikusi, ikasi, ikertu eta norberak ardezala bere iritzia. Baina oraindik ez da ezagutzen beharko litzateken guztia. Eta hori izan beharko litzateke gurea behintzeta ardura bat eta espero gizartean bere kabuz eta bere kasak jende askok eta talde askok ezagutzen dute Oteiza eta Oteizaren lanak eta horrekin ea ekar dezazkegun pixka bat bategitea eta sortzapen horietatik berak nahiko luken modua zerbaitetan asmatzea, zerbaitetan gure gaur egungo bai euskaldunentzako eta bai gizarteri eta gizatalde guztientzat bizigeran bitarteko olako aldare salbatzaile batzuk edo kulturaren bitartez. Oso ondo, Jaione. Iruditzen baldin zaizu, zure baimena aprobetxatu zenen privilegiatu batzuk gehala, saioa bukatu aurretik, nahiko nuke 14 apostoluen aurrean Andoro Kanto, ura bere poesia, ura gero Luis Romerok kantu egin, eta hori salatu zuen harrekin bukatu. Eta hori bukatu aurretik, esker pilo bat, hori oso harro nago, zurekin egon izanaz, baina hori eman dizkezun errestasun guztiekatik. Eta badakit penaz geldituko gea, museoko eskultura bakoitzaren etaz kontatu dezake dena, baina ez da hori, gonbitea hor gelditzen da, hori pena merezi dula, baita kokapenakatik ere, zoragarri edalako, eta hori, mila esker. Eta Ataungo Zentauroarekin. Baita ere. Ataungo Zentauroarekin, hor daukagu gure Oteiza eta gure Barandiaran lotuta betirako. Oteiza berak badakigu Ataunen egontzela, Akademia Erranterekin 72an, eta begira nondik, gero Atongo herriak
eskaera egin zutenean, Oteizak nahiko luke Barandiaranen omenez eta karo, esan genion eta nola ez, zentauroa izan behar da. Berak garbi zeuken zer eraman behar zen. Eta begira zer bueno, lotu gaitu, berriro ez da. bereziki lotzen gaitu, hori zen. Bueno, eskerrik asko ba, Jaime. Ez horregatik. Bueno, gaurko saioa bukatzeko, hor daude 14 apostoloak Jorge Oteizarenak, eta aurreko saioan esan dizun bezala, Oskarbi taldea sortu aurretik Luis Romerok Don Bosco eskolania zuen, eta hortik sortu zen Oskarbi. Eta Luis Romero honek, Jaionek esan digun bezala, Androkantoi Isigori buruz, hor bat zeon poesia bat, Androkantoi izeneko olerki bat, eta hor oinarrituta Luis Romerok egin zuen kanta hau pixka bat Jorge Oteizarekin egin zen guzti urea salatzeko. Bueno, eta doinuari erreparatzen badiogu, ez dakit nahi behintzat erdiarora bezala eramaten naun doinu bat da. Eta kantuaren letran erreparatzen badiogu, entzun nahi duenentzat 14. Entzun nahi duenentzat 14 gorkaren irudiak salatzen. 14 irudiak salatzen, gorkaren irudiak, Jorge Oteizaren irudiak. 14 atetik hankarrasi, 14 harri xisil bilutsik. Harriaren utxetik oiuka, harriaren artetik kantari, nora zoazte gogorrak, oharrak haitu gabe, oharrak entzun gabe. Bueno, honekin bukatuko dugu gaurkoa, eta badakizu lagun, ondo badatorkizu horren arte, eta ondo izan bitarte.